Kaixo, zelan? Hola, oso ongi oso pozik eman egotearena, beste behin. Nik dakat galdera bat zuretzako luzatzeko, eta da, gaur konturatu naizela bikote guztietan daudela bi rol. Jakina zein da gure rola. Hombre, hori da pixkat esenzialista, ez? Gure oso jakin zein den aktiba eta zein pasiba. Bikotomi horretan gaude. Bikotomia, bisexuala gara biok, ere bai. Hori da, Uste dut bikote artistikoetan, eta hau da pixkat esenzialista berriro ere, baina uste, zuk inoiz induzu bailes de salón? Bueno, saiatu naiz. Bada, eta nik ez nekien nola sala, bada, klar, ikustu dituzu bikotia kriston kimikarekin eta zituzu, joe, nola adibinatzen da bete zein bida den, eta eske bikote guztietan dau eramatzaile bat eta eramandako bat. Hori da. Orduan, Pasibo eta aktibo. pixka bat, eta nire amak esaten zuen bezala, nire amak esaten dau gauza beldurgarri bat, dala, bikote guztietan dau maitatzen dauen bat eta maitatua den bat. Hori ere egia da. Orduan, ez gare hain sakon arte sartuko, baino esango nuke, normalean, igual, ni eramatzaileagoa naizela gehiago hitz egiten dodalako, baino zuk, en plan, aldatzeko kapasitatea badakago. Uste, bat ez uste? Versatilaga. Versatilaga, berriro bi, kasi. Kamaleonikoak. Irekiko dugu profil bat Tinderra. Pareja versatil busca invitade. Bueno, eta honekin... Ados egongo zintzateke? Uste dakadara kriston gaitasuna adaptatzeko. Bala. Hori bai, fokua gustatzen zait, gehiago nengana dagonean, beste engana dagon baino. Baina, bueno, nik onartzen dut. Ni nazela protagonista. Zer modu zela mate izuari? Zea protagonista usten zaitu darako. Horrekin konformatuko naiz. Eta bai. Hoixe bera, orain emango diogu pauso gure gaurko saioari, eta hori baina lehen, pues gure gaurko gonbidatuari. Ongi etorri, Edurne Azkarate. Kaixo, eskerrik asko tortzatik. Kaixo, eskerrik asko gonbidatzagatik. Zeran zaude? Super urduri. Bai! Ez, baina ondo, urduri ondo. Pertsona beldurtia zabe generalian? Esango nuke ez, horrela bote prontoan, baina igual gero pixkat erraskatuta igual naiz. Igual gaur deskubrituko dugu. Aipatu zeo ze beldurra emateizuna, hemendik ez gauela atera behar. Hori da. Ematen ni bildurra... Armek. Ez pentsa, Itxituekin zaude. Ez que inork ez dago Itxitoak esaten eta- gauza normalak mundu zua, zeokotzu beldurra. Eriotza, hijo, suge bat. Hori oso normala da eriotzari beldurra. Eta sugi, eibe bai. Osea, normala dela esatezu? Eriotzari beldurra ukitzea? Bai. Nik Nik uste dut oso normala dela. Bai, nik ez, baina, porque mago la xula. Igual gero benetan bai. Ja. Orain ez dudan ez ikusten oso gertu, Ja. pentsatzen dut. Venga, Ja. engau erronda bat bi hiru erantzun berriz, beldurra diogun gauzak. Vale, bortxatua izateari. Claro, no, eskoren. Bat bi hiru erantzun berriz. Etorkizunari. Bale, eta nik esan biot, armei. Eta orain, atera behar dugu katilutik gaia, bale? Eta gaurko gaia da... A ver, kea. Que makina du pixkat jubilauta azken bolanetan. Ja, eske zer da liz. Pesekoa. Minari beldurra. Minartzeari beldurra, esango nuke, bastante universala da, no? En plan, gauza Bai, txarra bat ez? da, beira. A ver. Ikusten? Ze empirikoa. Bai. Karo, baina hori da mina fisikoa. Ja, baina zeinek ez dio minari beldurrik, ez? Eta hori bereziki egon naiz galdetzen Gasteizko kampusean, eta hain sartuko dugu bideo bat barkatu benetan, San rekurso teatral bat. Vale. Barrura bideoa! Asier eta Mara, de repente, zein da zeuen bizitzan min gainen egin dezuten gauza? Pum! Wow. Ez dakit, pues... Emozionala edo fizikoa erabaki zeuek. Ez dakit. Nire familiakideekin harremana sendatzen saiatu naizala eta nire burua ez dut gai ikusten. Traizea nuke esango baina hortik doa. Pertsona faltsuak ezin dut aguantatu. Eta horrek bina handia egin dit, bai. Ez dakit horrela zer esan, pues agian nire izeba hil zenean, izan ere nire amona aitona guztiak ni jaio nintzenean jada hildak zeuden eta izan zen gertuko hil zitzaidan lehen pertsona. Istripuren bat edo kontatu baleike. Hortza apurtu nuen, hau.
Ai, ama nola? Erori nintzen semaforo batean, traumatiko. Antza badauko. Motorraga, jauzi nintzen eta kriston hostia hartu nun. Esango zenuke gaur egun gazteak badiogula beldurra minari, mina jasateari. Guztiok dekogu beldurra minari nire ustez. Nik uste dut baiet. Baina jasaten dugu. Ez da berremedio, bai hori egia da. Beldurra, jo, ez dakit esaten, ez dakit. Esango zenuke sakonagoa dela min emozionala fisikoa baino? Bai. Fizikoa ere ez dut asko sentitu baina. Bueno, Esango nu, bueno, ez dakit, eske, klaro, min fisikoa ez dakit zer den. Baina emozionalak nik uste dut arrastratu alzaituela. Sakonago. Eta sakonago eta luzeago. Esango zenukete min emozionalari beldurragatik igual gelditzen garela gauzak egin gabe. Igual norbait hitz egin gabe, edo zeo zer egin gabe. Bai. Honen alde edo aurka zaude. Es que zentzu horretan ez da mal que yo lo diga, baina zentzu horretan oso ausartan ez. Está mal que lo diga. Badakit sufrituko dudala, pero mira, digo, ya está. O sea, venga, pa'lante. Ba, beira. Adibidez maitasun arloan. bai adibidez maitasun arloan. Zure erantzunagatik pentsatzen dut biktima zarela honetaz. Ez dut erantzungo. Ederki. Biktima zara ala ez. Bai, biktimanaz, bai. Ni bai. Min fisikoa sendatzeko bidea badakigu, zein den, badaukagu medikuntza, ebakuntzak, medikazioak, niko intxe bertan dauko zaietx bat frakturauta. Min emozionala sendatzeko biderik aipatuko zenuke? Terapia. Bakarra. Ez, bakarra ez. Baina nagusiena. Ederto, hartu duzu terapian parte noiz bait? Bai, baina utzi nuen. Ez zen egokia? Ez. Orduan terapia, eta gainera terapia egokia. Bai. Ba entzun dezute Maiderri, mila esker parteatzeatik, benetan. Eta gure minaren inguruko elkarrizketa izteko demostrazio bat egin behar dugu. Te imaginas? Ninen itxun istripuak, kolpiak, eskaiaratik bera jauzi lunitun bat bezala, baina jendia beti doia bereziki min emozionalera, eta honek eramaten nau pentsatzera. Min emozionalari beldur gehiago daukagu min fizikoari baino. Nik min fizikoari kriston beldurra daukat. Nik ere bai. Horati? Osea, gehiago, ez dakite. Ez dira konparagarriak. Kriston beldurra biei, bai, ez dira konparagarriak, ez direlako min mota berdina. Baina bata besteren gainetik jartzea, ostra, Ez dakit, nik min emozionalari ere bildurra handia diot, baina eske fizikoa ere, ojo, imaginatu. Noiz hartu zu min gehien? Noiz hartu dezu min gehien? Ba... Gorputzean zen aiet. Gorputzean? Nik jolasten nuen eskubaloian, hor, hostias egoten ziren. Eta gero gogoratzen dut, igual, min fizikoa sentitu nuen lehenengo aldia, hori ez dut gogoratzen, segurazki izango zen jaio nintzen momentuan, hori izan zen fizikoa eta emozionala, Ematen mina. da ipurdiko bat, fatal. umei jaio berrixai. Bai, baina esotik eser, horregatik ez dugu gogoratzen, nire Beti ustez. imaginatzea dela como juerga baten ostian altxatzea, en plan... Hombre, resakoi bat, Hori da, baina en plan berriro Non como nago? konsientzia hartzeizu existitzen zalea, eta zuzu, no me renta. no me renta, osea, zer da hau? Nola daukazu hain gaizki antolatuta txiringoa, Baina, eske gero, baina esaten dute adinarekin, gero eta okerro dala, arrasaka, nik ez de jakin nahi, Hombre, jaiotza por lo menos bakarrik behin gertatzen da. Hori da. Eta ez dugu gogoratzen, eta nik uste dut horregatik dela. Bai. Eta gero, min fizikoa gogoratzen dut lehenengo aldia izan zen, hautsi nuela, ezur bat, klabikula hautsi nuen 6 urterekin LH bat, hau ez da oso tragikoa, baina minari ematen zaion trataerari buruz, ez? Nik hautsi nuen eguerdian, txakur batekin jolasten, bazkal orduan. Eta Jolasten gero, zetara. pues horrela... Lucha libretara. Bai, pues, eske jauzi nintzen horrela sofatik bera, Ah, vale. super ridikulo, zein esperadísimo. Nengoen, pues txakurrarekin sofan horrela jiji jojo, eta genuen, eta jazta utzi nuen. Eta gero nukan multideporte. Eta joan nintzen, eta ni, kriston mina, eske joe, mina, no seke, negar, no seke, es como, a ver, ume hau, tal, osea, ez aiola, ez zitzean kasu handirik egin, eta gero neukan,
musika edo pintura, egiten dituen gauza piat. Eta Ume horreitako bat ziren, pluriempleautako ume bat. Total, eta Ez joaten duen mundua nintzen, ongi. ostirala zen, orduan, ostirala da, estraskolarren egun potenteena. Eta joaten nintzen, estraskolarretik, eta ja momentu batean, gauean ere bai, eta falurta eta dutxatu, eta ez dakizer 6 urte dituzu, osea, zaude zure gurasoen dozu menpe ulertzen, total. ja. Eta kiston mina, eta nik nabaritzen nuen molestatzen zula nire kejak, ez? Eta gero, goizeko 3 ospitalera, eta umeak zeukala, ezur bat hautsia. Eta, karo, egun guztiak kriston minarekin, eta nik pentsatzen, nola ez dut eukeko mina zizke, ezur bat hautsie. Oi, kriston traumatikoa, nik ez dut hautsi ezur bat bizitzan. Baina uste dut, izango nintzela, zu bezain astuna, si akaso gehiago. Porque, a ver, ez da astuna, hitz egokia, por supuesto. Claro, ez Hor, a ver, min a ver. fisikoaren ondorio, ez dut min emozionala. Baina, min fisikoa, osea, nik uste dut hemen ezberdintzeko, baina min fisikoa azkenean zure burmina oso azkarra dela. Iristen da puntuaz, zein zure gorputzak ez du nabaritzen, agian Igual hain ematen dizu bizia, txute da adrenalina, Hori da. bizirauteko. Bai, baina bai. min psikologikoa edo, bai, beste mina, ez material hori, nik uste, beti sentsazioa inoz ez dela gelditzen, baizik eta handitzen dela, ez? Ez, baina hori ere... Terapia lagun bat Kriston vale. sensazio politxa da hori eukitzeko. Esaten dut. Igual, esan beharra hori ere sendatzen dela. Bai, sendatzen da, baina ez zait iruditzen como que gorputza etetzen du da, baizik eta... Baina batzutan bai ez, batzuetan igual zaude dolu batean sartuta, oso puteatuta gaizki pasatzen, eta derrepente oasi bat gertatzen da, ez? Ba, Claro, su artista zerbaitek zara. entretenitzen zaitu, edo lagun batekin geratzen zara, edo sartzen zara moida batean, bazten zara marrazten, edo joaten zara klase batera, edo irakurtzen duzu liburu bat, eta hor dago tarte txiki bat, non ez duzun zure min emozionala gogoratzen, eta gero, etxeko lanak egitera, bueltatuko zara dolura. Baina egoten dira horrelako, ez zaizue gertatu? Bai. Igual zaude, en la mierda, baina zerbaitek atera zaitu eta eskerrak. Hori esan behar nuen zeren, eta esan behar nuen, min fisikorako garunak badituela literalmente drogak, orduan garunak pulsa baitea como postasunaren botoia, eta esan, venga, nada, lanera, lasai, gero ja deskantzakazu. Oin bai, de hecho, noia saietx batekin frakturauta, esan dut, 17 aldiz bideoan, eta ez dau frakturauta, dau minduta bakarrik, bai, oso dramatika. Eta galdetu behar nizun, zu artista zara, así que precisamente badaude momentuak, non igual, kristoneko bajoiakin zaz zure artetik kanpoko bizitzan, baina gero urten bizaela nahitea. Eta, klaro, zu, fabrika baten mazaz torlojoa jartzen, ez dut desestimau nahi inoren lana. Baina ez duzu arpegia jartzen, orduan zaz, zure bajoidanakin, hola. Zeta aurpegiarekin. Oin bai, kara al publiko zazenian, que izan zeike artista edo kajera, inbizu en plan, eta atera kalera, hori gertatzen zazu? Bai, eta da mierda bat, zeren eske ematen dit pereza. Ez dakite maitasun propio handia dudan, edo profesionaltasun gutxi, bietako bat. Edo bien nazkera maitagarri da. Eske kriston pereza ematen dit nire estado emozionala aldatzeak kolpetik, eta gero badaude trukoak, edo zuk egin behar duzu bidea, edo ikusiko duzu nola, edo igual lanean egote bera horrek, ere bai ematen dizu beste atmosfera bat, baldintzatzen zaitu, beste jende batekin zaude, energia hori kutsatzen da, eta bueno, igual hartuko duzu tren hori, eta sartuko zara behar duzun leku emozional horretan. Baina bestela ematen dit kriston pereza, osea niregatik balitz, egingo nituzke nire eszenak eta sekuentziak horrela. Poker face. Ez dut hemen egon nahi, nago supergaizke pasatzen, Ai, joan edo eske- nire etxera, oean sartu, manta elektrikoa jarri, Mina dakazutenean, ze mina, osea, ze sentimendu ateratzen da, lehena. Osea, ze mina dakadanean, ni personalki da, mala hostia eta zerrea. Osea, hori da nire modua komunikatzeko munduarekin. Ni komunikatu Haserretik. bihar badet, bebai, baina eske ez dut nahi komunikatu. inkomunikazio. Bai, nahi dut isolatu eta sendatu eta Bai. bakarrik egon, eta nire malkoetan como bainau, eta gero ja urtengo naz. Baina ez dut esaten komunikatzea, aizu, minutan nago, baizik eta Bai, zure bizitza bizitza aurrera egin behar eramatea. dezu. Bai, no, hori bai oso gaizki. Ni Osea, haserrea baina ez da Edo inbeste ere bai haserrea da, nire etortzen kasuan da- astioa. En plan, famina ez da, fami gare, venga, ja egon gare. Vale, ja, fanik etxera, ama, fanik etxera. Bai. Unbe txiki bat, no? Ez ni onartzen dut, Hori Edo zen. bestela, depende zemin mota den, ez dakit zein den, baina ere bai tristura. Osea, batzutan amorroa eta haserrea, eta beste batzutan tristura. Osea, En plan, itozula negar, hola.
Bai, adibidez. Bai. Niri Bai, ez bai, bai. gertatzen. Nik negar egiteko ikutu behar nazu asko. Zuzare bastante... Bai, Esango nuke, ezagutzen zaitudan einean, zarela pertsona bastante como oso agarrotamientuaren bidez prozesatzen dituzula emozioak. Bai, batzutan. eta oso ongi mugitzen naiz haserrean. Gogorra. Hori esan Eta tristuran ere bai. Gogorra reggaetoia bezala. Eske, pozina honean ez dakik kudeatzen. Orduan ez dakik kudeatzen, ez dakik disfrutatzen, eta ez dakit, ez de sinisten pozina Baina honik. nola ba? Pues hola naizelako, horregatik nago terapian. Ni haserrean ez naz dago mugitzen. oraintxe bertan, nago, nire bizitzan oso ongi, eta ez dakit Eta zaude, kudeatzen. Eta nago en plan, Osea, baina gehiago, ez da zer gertatzen, tio, ez da zer Ja, igual, txarto gertatzen. diozu adikzioa, igual hobeto Frustrazioa, manejatzen bai. zara amorruan eta Bai. borrokalari zen horrekin, eta orduan ez duzunean behar, ez dakizu zerri engantzatu, ite jode, no? Bai. Como, a ver, zerbait gertatu behar da. Bai. Eta gainera naiz de esa persona en plan, medio zergatik ez da gertatzen, ezer, honek esan nahi du zerbait gertatuko dana. Total! Inoiz ez da gertatzen. Total! Baina ez antxetatetik, da, gehiago rollo. Hau ongi jun behar bada, horrek esan nahi du, urrengoa gaizki jungo dela. Urrengoa ez doa gaizki eta orduan esaten duzu. Etorriko dana, ez hor. Nik hori pentsatzen dut, zeren azken aldian oso ondo joan zaita adibidez lan munduan, pues bueno, pues ari naiz, pues utzi didate antzerkian lan egiten, ze ondo engantzatu ditut proiektu batzuk, gero egin nuen pelikula ez dakiz zer, eta bueno, moldatzen ari naiz, ze ondo, ez, aktoreok inoiz ez dakigu pelikula eta egingo ote dugun ere. Eta, ke guai, eta orduan batzutan pentsatzen dut, ya beraz. Osea, erortzen naizenean, eroriko naiz, baina ekipo guztiarekin, eta igual, pues, lora den da montaukoet, ez dakit. Edo, beitu, aste honetan bai gertatu zait, egon naiz triste eta haserre eta amorratuta dena batera, eta orduan laneran ni joan izan naizen egun bakoitzean, izan da desberdina, errekuperatu naizen arte, ikusiko dugu noiz arte. Eta orduan, egun batean jo nintzen, eta super triste, eta igual, ala super dramatiko horregatik kontatzen dut irudia delako poetikoa. Eta zuen makillatzen, eta nire negargurarekin, eta momentu batean enpanatu nintzen, eta hasi nintzen negarrez. Eski ari naiz beste baten lana zapusten nire malkoekin. Ostras, pintándome, no? Como jende bat ni makillatuz eta ni negar. Kollara batekin hartzen. Estoy fatal. Eta igual, eta hurrengo egunean itzuli nintzen, ja pixkate rekuperatuago, eta orduan nengoen en plan katana, en plan, eski hartuko nuke jokei estik bat, eta hasiko nintzateke ahi, hostias, mundu guztiarekin, eski ez dut hemen egon nahi, no seke, amorrutik. Eta igual hori zorra zizean egoera berdina zen, pues gertakari bat nire bizitzan, eta egunez egun ematen diot aurpegi desberdin bat, ez? Zorrarazten dizu sentsazioa. Doluaren faseak. Bai. Doluaren faseak, nola da? Ziren? Onarpena... Bueno, ez, lehenengo ukatzea, ez? Bai. Egia da, onarpena dazkena, claro. Lehenengoa zein da? Ukatzea. Hori da, ukapena, claro, kontrakoa, bai. Gero haserrea, gero negoziazinua, gero azken bigarrena eta gero onarpena. Ez diala, tristura por ahí andara. Bai, hortik egongo da. Ni ez naz bat ere ongi mugitzen haserrean, esango nuke ez naizela mugitzen haserrean. Ni haserre egoera baten gelditzen naiz guztiz estatiko, eta egiten dut resistentzia pasiba. Eta gero da munduko pertsonaik bordena. Osea, hori ez da... Ez dakit nola banatzen dezun haserrea eta borde izatearena. Osea, baina hori da maskara. Hori ez da haserria, hori estrategia da. Hori ez da. Nik ezin dut bideratu konflikto direktua. Oin bai, indirektua, todo lo que quieras. A tope. Amaz azpien. Osea, zu, en vez de a la cara, bizkarratik. Ez. Nire da volumen Guerra asunto fria. bat. Hori da. Nire da volumen asunto bat eta violentzia asunto bat. Ni etortzen basa nigana oiukatzen, ez dut entzuten, ez que nire burmuinean ez da sartzen, benetan. Edo bakarrik sartzen da en plan, barkatu sentitzen, ez da inoiz, baina ez da benetako elkarrizketa bat. Ja. Orduan, ni Hori agresibidadearen aurrean guztiz itzali egiten naz. Eta manejatzen ditut gauzak beste modu batzutan. Eta batzutan, pixka bat, biurri xe izateko, esate ditut putadak, jendiai, baina hori broma da. Eta naz pertsona oso triste bat, guztien jat, mordo bat negara itia, eta bebai daukot nozino hau, non nire bizitzan hau, puntu superpolit baten. En plan, como, mierdoi haude, nire buruarekin itzegin izango banua 15 urte, en plan, duela 15 urteko Danielekin itzegin banu esango dutzen, no
te puedes ni creer. Baino, Super guai. gero, nau nire bizitza en plan, Bai, nundik etorrikoa. bai, en Noiz plan, amaitxuko da. txakurro Inoiz ez bezala dakizu. daudela ratu guztia begiratzen leku guztietan, aber nundek etorriko den, edo janaria, edo etxaia. Hola, pues ni ere bai. Edo en plan, jeikitzen hasta en plan, beste egun bat normala. Zenbat gelditzen dira. Zenbat gelditzen dira. Bai. Hau da literalmente minari beldurra. Galerari beldurra eta abandonuari beldurra, die minari beldurra. Eta esan bihot gauza bat, eta igual ez daukot potestadia, ze ez jaite inoiz gertatu. Baina jendia dauko kristoneko bilurra ateratzeko harremanetatik, eta ez bakarrik harreman sentimentalengatik, baina da porque daukozu beldurra, en plan, galtzeari, aunque daukozuna ez jatzu gustatzen, galtzia ez jatzu gustatzen. Bai, eta batzutan hori, harremanak ustea eta guzti hori beti hitz egiten da, maitasunen inguruan, baina ni beti lagun batekin askotan hitz egiten dut honen inguruan, eta berak beti aipatzen du. Eske okerrena da, lagun batekin harremana puskatzea. Hori da tragedia bat. Da, una tragedia, zelako min bat. Porque hori, osea, ni minari beldurra baino da olako egoerei beldurra, ez? Pues azkenean denok dakigu bizitzak gora berak ditu, eta momentu batean ongi egongo zara, ezakize, baina da min hoiek ez dakizunak kudeatzen, eta gainera inork ez dizuna hitz egin hoien inguruan, ze azkenean pues pelikulak ikusten dituzu eta badakizu harremanak bukatzen direla, maitasun harremanak. Baina nork erakusten dizu lagun batekin harremana puskatzea eta hori kudeatzea. Ba, nire karrerako lagunik onenak oraindik ere laguna garela, eta beak bazukan esaera bat, gaztelaniaz, zela peor es perder a un amigo, edo okerragoa da lagun bat galtzea, ez? Eta orduan zerbait txarra gertatzen zaigunean, tragedia bat, osea, edo zer gauza, beak beti esaten zuen, bueno, okerragoa da lagun bat galtzea. Eta behin gertatu zen, norbaitik lagun bat galdu zuela, eta hostia, hori kudeatu behar izan zen, porque daramagu igual 10 urte esaten, bueno, lasai, okerragoa da lagun bat galtzea, eta hori gertatzen den momentuan zer ez, zuk esan duzune, inork ez digu azaldu nola kudeatzen den, hau, edo zemin mota. Claro, eske, inflatu dugu globoa pila bat, zeren esan dugu hau dela okerrena. Bale, eta hau gertatzen denean. Bai, eta zemin mota, zuk esan duzu, zemin mota, osea, zer dan min hau, nun jartzen dut, nola kudeatuko dut, eta hori da, min horiek ez dakigunak oso ongi zeintzu dien, nundik sortzen diran, nork pizten ditun, ez? Ostia, nola kudeatzen dezu, nunko gatzen dezun, zegin behar dezun horrekin, porque elkar bizitza bat egin behar dezu minarekin, ze hori baita ere aipatu nahi nun, osea, mina ez zaizu pasatzen, min batzuk ikasten dezu haiekin bizitzen, baina min batzuk inoiz ez doaz, traumekin bezala. Hori esan behar nuen, eske, daukot nire berdio ez na psikologoa, baina nik baditxut nire pentsamenduak, trauma bat, porque minak adibidez, traumatologoa, minan medikoa da. Trauma mina da. Hori da, en plan, griegoz, ez dakit. Baina, daukot nire nozioak traumak superatzien inguruan. Porque saltzen da, nola en plan, traumatizautan hau, baina superatzen dodanean, en plan, Super Mario Bros. Maila bat bezala, ja ez daukot trauma hori. Eta uste dutela ez dela. En plan, trauma ez die superau, si acaso domestikau egiten dira. Edo como lotu egiten dira, baina egon bizade vigilatzen, ez dien askatzen. Edo, ez aizu gertatu, igual zaude gai batekin, ez? Zuk identifikatzen duzu trauma bat, edo pues, landu beharreko gauza bat. Ez da, zuk oraindik ez dakizu gaztea zarelako, igual, bizitza osoan, konbibitu beharko duzula lanketa horrekin. Nire horrek ere ematen dit beldurra zen. Nik nahi dut nire gauza kudeatu, eta benga, kiston lana egingo dut, ez dakizor, ja, baina eski igual gauza batzuk bizitza guztirako dira, asumelo. Eta orduan, pasatzen duzu pantalla bat, gauza honekiko, eta kiston lanketa egiten duzu, eta prozesu eta dolu eta auta bestea, edo psikologoa, edo lagunak, edo denbora, gauza sendagai asko daude. Eta gero bizitzak, poliedrikoa denez, pues ekartzen dizu gai berdina, baina beste alde batetik. Espero ez zenuena, berriz ere lantzeko hori. Bai. Pero... Eta zaten zu, guau, ikasteko beste aukera bat. Eske, guai! Bila bat kurratu dut hau, tio, nik japen, eske honek justo, sorpresa zarrapatzen hau, hain justo bialandu dudalako, tio, berriro, dama otra cosa. Baina ez, beti bueltatuko zara. Horrek dauko zer ikusia lehen esan dugunakin, ni esate dut, jo, momentu oso polit baten nago bizitzan, eta repente, eta hau politena bada?
Bai! En plan, Bai! eta bizitzen, eta en plan, 25 urte ditut, igual 60ekin esaten hau, 25 urte nitxunia. Eta ni nengoen nire set aurpegiarekin pentsatzen, nondik etorriko da horrengo, hostia. Bai. Eske, bizitzara hain arraroa benetan. Osea, ni batzutan esaten, bai, mitiko sistemaren inguruan hitz egiten dugunean, kapitalismoaren inguruan hitz egiten dugunean esaten dugu. Benetan hau bizitzea da, osea, lan egitea, etxera jutea, aizialdia, pues, telezaborra ikustea, lo egitea, lanera, ezagize, eta esaten dut, eta batzutan esaten dut, benetan, baina ja, benetan, osea, bizitza hau da zer da bizitza, norbait egazatzeko zer da bizitza. Zein da bestia? Fatia baserri batera astuan montatzea? Eske ez dut ulertzen bizitza, Horregatik. no? Eske hor da beste gai bat, ez dut ulertzen bizitza, ezakit zegin behar dugun bizitzarekin. Bizitzari beldurra. Literal, eske ez dakit zegin behar dugun. Eske, igual, nik uste dut bizitza honetan, osea, mundu honetan gaudela gauzak lantzeko, no? Hori baldin balitz premisa, teori bat izango balitz. Mundua da bideojoko edukatibo bat. Hori da, imaginatu horrela dela, igual ez da horrela, berditu. Baina, orduan, ari gara, gizarte guztia, aro guztietan, saiatzen ulertzen ze hostia den bizitza, eta orduan, ulertzen dugunean, agian estingituko gara, porque ja, egin dugu, gure egin beharra dela ulertzea movida. Ja, pantalla, bukaerako pantailara iritsi gara. Claro, orduan, ulertzen ez dugun einean, horregatik gaude hemen. Ai, ama. Hori da oso platonikoa. En plan, da gabitz... No! Ez, en plan, gabitz como el kobazulo, eta hori dana. Beira, suavizatuko dut ambientia, konta biot anekdota bat zurearekin lotuta, porque zure lagunak esaten da, okerra da lagun bat galtzea. Nire aitzak, esaten zauen asko, honen bersio bat asko zere xumeaua, zela, bueno, gaizki zarenean, pentsau zeike, okerra egon zeikela, egon zeike, sasen moduan, hanka batekin apurtuta. Ez da, como estrictamente okerrau egon zeike. Eta behin nire lagun oso min bat, zeon bere bizitzako momentu, vamos, oso latzatetik pasetan, eta nire berakin, egun osua, eta gauero gelditzen gina, eta noseketan nire laguntzen, eta nik esaten notzan asko nire itxan txaskarra joan. En plan, bueno, egon zeike igual, eta apurtu hanka bat, bihar, ez jatzu gertau, no seke. Eta apurtu zeuen hanka. Eta behin teitxu sostan de plan, oie, bakitzu esate duztasun tontak egisa hanka apurtzian, ba ez dozu adibina. Ba, gertatu da. Eta ez du laguntzen. Eta orain zer. Arraiz geroztik, ez dut esaten hanka apurtzian. Hombre, eta ez daizu gertatzen ere bai, igual gaizki zaudetenean izan daiteke gripe bat, izan daiteke dolu bat, izan daiteke hanka bat apurtzea. Gogoratzen zaretela ze ondo zeundetenean, eta ez zeundetela disfrutatzen, eta ez zinetela konsiente ondo zeundetela. Fisura interkostal. Zuba dakitzu zenbat, porque beti esaten da harremanetan, harremanak ez die, no les esaten da dar por hecho, ez die asumiru behar, ez die pentsau behar, no, hau dau eta betirako dau, eta jazta, gure gorputzarekin harremana, Berdin. hartzen da por hechísimo que flipas, nik ez nekien, zeiten zauen nire saietxan mina hartu edan arte, eta no, zerbait batze, mugiruten horia, Bai, lokarriak lotu, movida hori da, bat. osasuna hartzen gau hain sumamente por hecho bizitzan detan. Bai, Toda pixkaz como de abuela, en plan, tapa usaitxe sotza da abuela. baina, hori, pues igual, ura dakau etxean, eta damos por hecho, ura dagoela etxean, baina murtziar bezala, niri ura asko moztu didaten bizitzan zean. Sekian, konstante batean bizia Murtzian, eta zuek ezarete konstiente ze privilegio dakazuen Beitu, ure igual iristea etxera, Eta lehiotiko iraziatik guztia berdea. Hori, ere bai. Baina, hori, eza konturatzen zein ongi zinean, momentu horretan ongi zinean, mitu, ni behin, jarri nintzen, gaixo, pero gaixo, zan gripe puta bat, baina oso izkerrapatu nindun, baitare burutik jotan nengon, garai horretan, eta nengon Bai, porque oinzaz que flipas. Oinzaz. Oso ondo ikusten, zaizu? Terapiatik atera berri, con el alta. Alta bai, literal. Eta bizi nintzen bakarrik, momentu horretan. Eta ni bakarrik nengon oean, min horrekin eta bakarri esaten nun. Biarrilko naiz eta inorez enteratuko, porque inorez atorriko nire txera. Jurau, fatal. Nire katuak jango dizkit begiak. No, osea, enteratuko dira usainagatik, iritsiko dira, eta ja, bueno, fatal. Eta orduan, bueno, hori pentsatzen nun bitartean, bakarri pentsatzen nun. Nun dago nire ama, nire etxetik atera nintzen 18 urtekin, osea, aspaldien nagoela nire amarekin bizitzen. Ja, baina... Momentu horretan, gogoratu nintzen txikitan,
zopak egiten zitula, eta orduan ni gaixo, eriotza zegoen joka niratean, nire buruan, eta ni bakarri pentsatu du. Ama, beste zopa bat, ekarri zopa. Ze gaizki pasa nun benetan, Amatxo maitia. Bai, oso egin nun zelako drama. Dramatika batzu gara. Bai. Oin, bakarrik hiltzearen asuntuarekin lotuta, badakitu ze kantantean Mitski? Bai. Da tipa oso melankolika bat, eta duko abesti bat, behin barrutik como destrozauit ninduena. Ta ni ez nasolako, baina bakit jendia dauela, eta kristoneko tristura emon sustan. Abestiaren kontzeptua da suizidio karta bat. Osea, da pertsona bat hitz egiten hilein naiz, eta hau gertatu da. Ta abesti osua da, hilein naiz, eta mesedes barkatu, ez dut orden hau etxia. En plan, ez naukon energiaik, sartu izaet eta aurkitzu gina zute, eta naukaka bat egin ja. Eta mundu osua jakin bidau, ez suizidioagatik, gelagatik. Eta ematen jat, como patriarkalki hain importantia, ze noiz baitz entzun nauen, edo irako dira nauen tweet bait, edo zala oso antzerako en plan, jo, imaginau, ze triste, esan suizidioaren inguruan, imaginau istripu bat daukotzula, eta aurkitzen zauela zure gorputza etxian en plan pijaman makilau gabe. Eta en plan, bueno, patriarkauan como asaskalak barruraino sartuta ya. Bai, eta nira man... Chica, es lo que hay. No, pues literal, baina es lo que hay beti. Beti esaten dena, igual ezakizuei esan dizueten, baina, jantzi bidai batea zoaz eta jantzi kulero berriak, ez bada, istripu bat daukazun eta ospitalera joan barzaren. Pues chica, pues es lo que hay, pues a ver sendatzen nauten, lleve las bragas que lleve. Istripuak, moment, toki danetan da, ez bakarrak bidei. Nire amak esaten zean txikitan eta ni beti esaten nintzaion. Eta ze beti behiratzen dituzte. Kuleruak, osea, istripu bat izan baldin badet, ez dute behiratuko nire pordeia, behiratuko begiratu behar duten. Baina igual da, istripu bat, en plan, josu pixa gainean. Ja, bueno, pues orduan kuleroak egongo dira, ederrak. Etordu dira polizia. Aizu eta minari beldurra movida honekin, min fisikoa. Eskerrik asko gaira itzultzen. Ez baino, eske honen arira, istripuak eta bar, eriotzari beldurra gai bat da, baino minez hiltzeari beldurra, porque igual hori da min fisiko beldurgarriena niretzat. No? Como... Hau ezin daitzegin nirekin aurrean. Hau ezin daitzegin. Osea, nik proposatu naben gai bezala minari beldurra uste dodalako dela beldurrik esenzialena eta como basikoena eta instintibuena, eta evidentemente, instinto hau dator, minak eventualmente eriotzara eramaten gaituelako. Eta ikuste ditut, mierda honek, porque Twitterreko algoritmoa mierda bat da, eta dau, eta nik ez ditu gauza, ni oso aprensiboa naz, ikusten nauen tweet bat espeleologo batena, gelditu zela kobazulo baten ataskauta buruz bera, eta euriakin lokatzez itosan. Eta nik ikuste dut argazki hau, eta ikuste duzu como grafiko bat, porque da marrazki bat bakarri da, muñeko palo bat, silueta bat, buruzbera zulo baten, eta en plan, uraren marrazkia, glup. Ezi zure algoritmoa. En plan, borrau biot Twitterra eta fan. Eski hori da gauza horiek begiratzi dituzula, ezi behar dezu zure algoritmoa. Hori da. Ez da horregatik, da jarraitzen dodalako jende friki ba, eta jende frikiak, baditzu interes frikiak, eta bertxiokatu egiten dio gauzak. Pues eso, ari zara irakasten algoritmoari movida horiek gustatzen zaizkizula. Ezin dut minakin, ezin dut torturakin, ezin dut beldurrakin. Oso forte iruditzen zai. Ezin dut, mundu osoak esaten no, hil nahi naiz, lotan, eta ez konturatu. Tampoco tanto, hori da pixka bat happy flower. Bueno, ni min normal batek, ni beira, 87 urte baitxut, eta eskaiatik beran oie, lau hosti hartuko ditut hile ingo naiz. Hori, osea, kolpez. Osea, esanet, bapatean, baina ez. Osea, nik ez dut esaten esnatzea. Osea, esnatzea hilda. Nik esaten dutena da, kolpez izatea. Min hartuko dut eskariatik erortzen baldin manaiz, baina kolpez hiltzen baldin manaiz, ez naiz enteratuko ere, ez. Bai, min horrekin bizirie bozu... No. Bai. Kontatu ezaketan anekdota. Nola, batetik amarrera zeinen mingarrea da. Ez que, azkenean ezen gertatu, zeren bestela ez nintzen egon egongo. Betu, a ver, gaixua. Grafikoa ez izan grafikoa. Ez, a ver, bueno, ezakit. Kontua da... Esan. Ruleta rusa, minaren ruleta rusa. Ez, kontua da, egon nintzela, duela urte bete, justo. Lagun batzokin bidaian, Kolombiara joan ginen, eta orduan da, egazkinez, ordu asko joan ginen, ez dakizen. Gero ja hori ibili ginenean egazkinean pixka beldurra hartu nion, eta bueltako bidaian, de repente, gaua, Atlantikoa, todo el rollo,
eta hasten dira kortinak izten, azafata, gora, bera, korrika, tal, algo pasa, movida, no seke, tal cual. Eta momentu batean, hasten dira galdetzen, ea medikuren bat dagoen. Gazkinean. Bueno, lehenengo gauza pentsatu nuena, izan zen, pilotoa juntzaigu. Goian bego. Baina, bidoaz, besteak zerbait egingo du edo. Eta alako batean, pilotoa. Zetako balio da horrek. Zuk entzute duzuna da. Mantener la calma, accidente, aterrizaje de emergencia. Muy guai, muy guai. ¿Qué? Nun. Ke eta nun. Gero, dauz iPhone 13ak kalian, eta mikrofon hori ondikan da dela posguerra. Fuck. eta orduan, karo, nik irekitzen dut, bidai luzetan egoten da pantalla, ez aspertzeko. Eta ez aspertzeko da, jendea ez zoratzeko, eta pakenola lie. Porque bestela, pantaiari gabe gizarte hau zoratzen da. Eta orduan hor dago mapa bat non dagoen hegazkina. Eta irekin nuen, eta geunden Atlantiko erdian. Eta orduan nik pentsatu nuen, aterrizaje de emergencia non, ez? Gauez, ostia, eta nila nengoen pentsatzen. Eskerrak nagoela nire lagun honenekin, graziosona izango da elkarrekin hiltzea, hori fantasia honena, anekdota bezala, eta gero pentsatzen nuen, ostia, Titanic, hotza, kepereza, ondoratu kepereza, ostia bat hartu kepereza, osea, todo lo malo, eta pentsatu nuen hori, ea mareatzen naizen, eta, bueno, sin más. Bai, usteok kabinat desoxigenatu egiten dela, baina, gero azkenian pilotua sendatu zen. Eta gero, egin genuen aterrizaje de emergencia hori, eta joan ginen horrela. Atlantikoan. Bai, zea! Eta Atlantiko erdian daude Azore uarteak. ¿Qué? Eskerrak, claro, kiston aizea Atlantiko erdian, eta hegazkina horrela, kiston hegazkina handia, eta gora bera, no seke, osea, fatal. Badakit anekdota hau askotan kontau duzula, porque dokozu aktina hain menperatuta. Ez da aktina, horrela zen, horregatik ulertzen duzu direla, zertarako diren gerriko hori direla mierda bat, ez dituztela, ez zerta salbatuko bakarrera, Identifikatzeko gorpua, bai. Ez desordenatzeko. Bai, no, horretako dira, bai. Horretako dira. A ber, zuk esan dezunarekin, egia da eriotza divertigarria da. Humorearekin hartzen baldin badezu, zure lagun minarekin hartzen baldin Hombre, gero ez bazara hiltzen eta kontatzen baduzu podcast batean, bestela, que tragedia. Baina, eta zer Asko dukatu zan, divertitu gara. pilotoa zan edo, no zan? Ez, gero enteratu ginen, Madrilera iritsi ginenean, eta maleta jasotzen eta horrela, batak besteari kontatzen zola, beste batzuek, zela ume bat, joaten zena, laguntzailerik gabe, mitiko jartzen duzu hegazkina eta beste norbaiteke itxungo du aireportuan, pues eman ziola zerbaitek, pues pentsa, apendizitis bat, edo zerbait larria edo urgentea, eta geratu behar izan zela Azoreetan, mediku bat igo zen, eta eraman zuten ospitale batera, eta geratu behar izan zen azafata bat, adintxikikoa zelako, bera zaintzen. Eta gero deitu guraso hoiei, Nik aterako zat apendizia humiai. Nik aterako zet, ez gelditu abioia. Zure semea edo alaba dago Azoreetan. Bai, apendiziakin, vamos, piper gorriba bezala. Macho maitia. Guau! Ke trauma. Iruditzen zain? Guau! Eta hor, eriotzari beldurra, baina minez hiltzeari beldurra. Baina abioa egiten zatu dute bakarrik ostixa bat dela. Bueno, ez dakit. Denbora kupua berez Zuk ikusi duzu la bete Sociedad dugu. de la Nieve? Nik ez ditut olako gauza ikusten. Ez dut ikusi. Ez ditut Baina, olako gauza ikusten. nire eta oso fan da, historiaren oso fana, eta txikitan kontatzen zidan. Pues que pelikula horren hasiera gero ja deno dakigu zer gertatu zen eta oso ondo kontauta dago eta sari asko jaso ditu. Baina hasiera Oscarsez. Bueno, chica, pues dena ezin da. Lo que hay, bai. Eta baina hasieran kontatzen da istripua. Eske bakarrik istripu hori, eske nik ikusi nuenean hori, lehenengo 2 minutuak ikusi nituenean pentsatu nuen, ostia puta, honek faktura bat pasakoit. Eta hala izan zen, nintzen bi aste hola. Berez, denbora kupua bete gau, baina ze kontau nire gauza bat, porque oin eman doztazu guztiz oina, eta da nire bizitzako momentu bakar da, non anekdota hau sartu dezaket modu natural batean. Nire arreba, egon zan Mexikon, pasadan udan, eta ekarri zigun denoi, bere bihotzeko intentzioan guztiarekin. Ekarri zizkigun denoi, muñeka jo puta batzuk, oso politxak, olakoak dira, egurrezkoak, eta dute, hau, eite hau tipa batek, eskuz, eta honek die, izan badakat, ez dut goratzen, bale, dituko ziegu talismanak, ez die talismanak izan. Baina die, zeu hildakoen mundura akompainatzen zaituzten espirituak. Zani,
ba oso politxa, leire, oso simpatikoa. Eta eraman zeuekin, hotze gertatzen bada, akompainatuko zaituzte. Hildakoen mundu, eta ni behira, ez nekien nola jan. Olako txikitsuak, oso txikitsuak. Eta badara mazu. Gogo bat bezala, ointxe bertan ez, baino, nintzen Mallorcara oporretan. Eta Mallorcatik itzultzerakoan itzule ginen abioiez, eta famigare Loiuko aeroportu putia. Eta Loiuko aeroportua da nire amets gaiztuak bizi diren tokia. Zerek abioiak egin behar du La Macarena, geizten deneinean. Eta orduan, ni beti, notatzen da zu abioia mugituten dala, no seke, oso gauza normalak. Horre entera nintzen ez diela turbulentziak. Hori da, abioia mugitzia. Turbulentziak ez dira. Turbulentziak dira horre gertatu zena, eta nik enekixana. Abioia jausten da guztiz free fall, da gero berriro behigo. Eta nik ez nekixan. Eta neon, nire onduan otoitz egiten. Porque mundu osoak intzaren txikixan, eta gero berriro behigora, eta nik, bale, oso ongi, joda. Eta nire onduan otoitz egiten, nire amak ez dago ondo ikusten, eta nire amak esaten, hola, obatuta, leiotik ikustela lurra ja leiotik ikusten da, eta ni, bai, esan ikusten. Ni deskubritu nuen nire burua, oso temple handi batekin, nire ama lazitzen zaten, lasai ikusten da lurra, bajatuko gara. Eta momentu horretan, me parta un rayo, hau gezurra bada, notatzen dut zehose poltsikuan, begiratzen dut esan, hildakuen muñeko putia, hildakuen, eta nik ikusten dut esanen, ba gaur da? Gaur da eguna! Ba gaur da? Goizero jeikitzen naztazen dut, igual gaur da? Ba anzan eguna, eta esan gertatu ez. Ni normalean ibiltzen ez bizitzatik eta igual arriskoan ikusten duanen nire burua pentsatzen dut. Kiston, hola, flipadismo bat, konfiantza bat sartzen zait, eta pentsatzen dut, ez gaur ez da eguna. Baina gazkin horretan negoen momentu hartan pentsatu nuen, ostia, ba igual bai, no pasa nada. Pistazko dia. Bai, jendea badator, badoa, gertatuko da, noiz baita ez dakigu nola. Igual gaur da. Normalean pentsatzen dut ezetz, baina momentu horretan pentsatu nuen, igual gaur da. Ni badakitzu ze pentsa honeban, eta hau pixka bat iluna da, porque nire arreba ez zoien egazkinan. Nire egazkinan giunden nire ama eta nire naia. Eta pentsa nuen gauza bat zera, ze posik egongoa nire ama bere umiekin batera hiltzeana. En plan, ez da jarraitzu biharri nama bizitzen eta bere umiak hilda. En plan, nire arreba, pues gaixoa, baino ez zeon, jo que se. Da, muñekuena bere kulpa da, baino maite zaitxugu, Orduan, amaitu behar dugu ja, oso nota alai batea. Erantzuten aurreko gonbidatuak utzitako galdera, eta zuk urrengo gonbidatuari galdera bat uzten. Hau da, oso gauza erraz bat. Eta aurreko gonbidatuak Ana Lindanek utzi dizun galdera, zea da. Batukadak manifa feministetan, bai ala ez. Ez, aski da. Esan, desarrollau. Osoki. Zergaitik. Uste nun gehiago tardatuko zen. Osea, maite dituz batukadak, baina justo kontestua, osea, manifa feminista eta batukada, nik uste dut ja desgastatu dugula. Ba, beira. Osea, como, guazen deskolokatzera guztia beste leku batean. Orduan, zu esango zenuke aurka. Aurka, aski da. Zu, Laura? Beste gauza bat. Uste eta aurka, baina ez da sentitzen, normalean jendea sentitzen duen gorrotoa. Aurka nago, baina ez dik generatzen ez dara como un malestar. Ez, niri ez da, baina originalia de falta. Ja, bueno, hainbeste gauzetan, baina. Ba, maitu programa. Maituko du programa, hori da. Utzi behar dio zurrengoari galdera bat, eta bitartean utzi behar diguzu baitare kanta bat. Zure minako kanta. Mina sentitzen desunean entzuten desun kanta. Esan zaik egezurra. Txun. A ber, eske oso mantxo pentsatzen dut. Zein ez nire azken aldean entzuten. Jarriko diazu mesedez eta Jamesen ez. Bai, uste dut. Edo Brenda Leeren Emotions. Give me a break! Bagoia! Eskerrik asko. Zuei. Vale.